Da, gero, etxelagieta zutenean, pentsau zan Durangon, zozer egin behar gendula. Eta, mesa bat, mesa hostien beti sortuko zan manifa bat, edo enkartelada bat, edo zozer. Orduan, ni joan itzen mesa eskatzen. Beste batekin. Usto bego lehagaz nauzio, baina. Akaro, ni abaden dako, orduan Sebastián Garragan zegoen parroko, ezagun, claro, Leiza horrien bihar egiten egan, Leiza ernitzen joaten, baina ezagun izan nintzen. Ze urrengo mesa enkargatu eta urrengo egunen etorri izan Guardia Zibilen teniente dendara nire aitakin berberu. Nitaz. Eta mesa horretaz. Nire aitak berba nire begiratzen zaitez, nire dendan egon. Baina nire ezer ez ez. Gero nire aitak kontau usten, beste egun baten betorri zen, nire aitakin berba egiten, eta ja mesa hori dela eta ja pentsau nuen ni mesa horretara nitzau gara joan. Eta etxien behar nitzen alberatuko. Zeka pasa ziren, nire bila etorteko. Orduan, menditik bulta bat emon berbun, esugurean adio, eta hor geratu zen. Baina, handik 6 hilabetera, urren urtarrian, 79 urtarrian, karo, denbora horretan, egon ziren hainbat beten ziren, etako jendean. Eta urtarrian ja montau zuen, gero, detenzinio protesta den, montau zuen estado de excepción. Eta, orduan, egon zan, tenidu egin jendetik bat, eta euren artin, otzailan iruan usteet izan zena. Detenidu egiten, Guardia Zibilen, claro, teniente. Eta eruen salbera, eta salben zeuden hain desbordauta, bialdu ninten ostera kuartelera, Durangoko kuartelera. Eta teniente horrek ezauzten, lo egin etxian, eta nizar goizeko beratzietan presenta honen. Presenta nintzen, lo ez naren egingo, baina goizeko beratzietan, eta orduan, lo eguztien zerara, indautzu da. Eta indautzun egon nintzen 3 egun, bat interrogatorio barik, ezke desbordauta zeuden hanbe, gu egon ninen zeldan, uste eta malau egon ninen. Bai. Eta gero ja, 3. egunen fitxa egin, kriston fitxa. Argazkizek, amendik, atzetik, aurretik, eta zerera, juzgalda, deklarazioa firmatzera. Bueno, deklarazioa zelan esposatuta jende pilua, usain oso txarra, eski akinauta egon danak. Eta handik basauriko espetxa. Han egon ez dakizun bat egon, eta detenidu egien bat Durangora etorten zana etako bat. Eta horrek eman zuen nire izena. Esun eman izen gehiago, nire izela negoan espetxa. Eta esan zuen neska bat, Durangokoe drogeria bat daukenetan. Da espetzen dago momentan eta. Orduan, atara ustien kartzelatik eta komisarira eroa. Baina kartzelan nire ezauztien kaleran gehiala. Eta, bueno, orduan Durangoko hainbat jende zegoen basauri. Bermeoko multa ordaintzen. Da, urrengo egunen, urten zan bat, ja, multa bet eta bego alberdi. Eta joan zan dendara, nire gana. Eta, baita ez da gana. Baita basauri da. Basauri atxatara diren.
Ez, atara bien ona ez. Hasi ziren arduratzen, joan komisarira eta han ez nagoela. Eta ja Durangon manifestazioa montatzen hasi ziren. Da, orduan, nik uste hori dala eta manifestazioak hau bestia, erostien ostera espetxen. Espetxen eukin, egun bi pasan nuan orduan komisari, espetxen eukin ez dakit zenbaten, egun bat edo gehiago ez. Eta heldu zalan nire askatasuneko zera eta libre mendora. Orduan ja, ni enitzen fiatzen. Da esan nien espetxeko hori, aurre dauzen hori, mesedezi eta asista bateri deituko dira. Zer ni gero Basaurin neuken Jose Julianen arreba bizizan Basaurin, ara joateko asmoe, baina oinez joan barik, eta deituta asistari, urten espetxeko berjatik, eta sekuestro bat moduen izan zen. Guardia zibile geratu, no polizia paisanos jantzitako poliziak, geratu, eta taxistak geratu zen. Zuri, hartu, sartu egin kotxe, izan kotxe ofiziala, kotxe normal bat, eta zera, indautzu. Han orduan ja bai egon zen zelda baten dibakar. Eta beratzi egun, ez da bestetzen hori dana posiblera, baina ikutu ez ez duen. Bai gogoratzen dut, interrogatorio, gero pentsetan hori. Espetxeko egunek hain gitz izan da, hilabet eta piko, pasaulik beste esperientzia bada, komisariko Eta hori ikutu barik. Ikutu barik, bai, amenazut, bai, nire familiekin, da, ez dakit nor deteniuta dagoela, esate ustien, esan egizen, baina, eta nire taldeko beste bat deteniuta, eta esan dagoela nitaz ez dakize, esan egizen, baina, oso txarto pasatzen duzu. Nik uste egun baten eguztila kafe bat zer zoikela. Ze nik ikusi neban, ara sartu, hain zeldara sartu orduko, nik uste zomentzigoa izan zala, itxun krist, oinez joateko kapaz bezana, arrastak errete dien, dana markauta. Eta, begiratu nuen nolan, eta behin ekarri ustien kafe bat, hori nik uste zuen lagune izan dana bialtzen dutzu kafe bat, eta ni ingenu. Zelan bialduko duzte, tortura utatabun bat kafe bat. Hartu nuen. Eta horretun bai dukin nuen burue txarto, como alucinazio moduen, edo deskantzau ezin oso duri, eta nik uste ella bialdu guztien kafie oso beraz. Baina hortik aparte, ikutu ez ez duen. Da, bai gogoratzen dut, polizianaz, han zeldan zauz komunera joateko, deitu behar duzu. Deitu, eta normalien izte dutzun denbora komunerako eta listo, apurtzu bat ardo eskero komune, jotxetxuen, eta bat, Polizia Nazional bat, torten zena, eta deitu eskero komunerako, hori tokatzen jako nien beran egotean. Izte ustean da, tú el tiempo que necesites, si quieres asearte también, y no sé qué. Porque tengo miedo de que cualquier día, cuando abra una puerta de estas, le encuentre a mi hijo. Hori sosten. Eta Durangotik erokartzeratik irten eta Durangora bueltatzen zara? Durangora bueltatzen. Bai, Durango negozan jende bat ja esestan saludatzen. Baina ostantzien, nik jarraitu neban eskautaldekin, eskauteko ginen gurasoak oso ondo. Eta, ja, horrekin.